Kaixo nire supertxiki maitea, zer moduz gaude zuen superbotereak azten eta azten zuen bizitza sortzen espero dut baietz. Gaurkoan, errudun sentitzearen sentimenduaz hitz egingo dizuet. Batzutan, gertatzen zaizkigunean horrelako espero ez ditugun gauzak eta gure bizitzan zehar joera izan badugu gure buruari errua botatzeko, garunak beti sustantzia kimiko berdinak isuri ditu eta hortara ohitu gea. Eta gertatzen den guztia joera dugu erdun sentimendu hori izateko. Badakizute nola sortzen den eta nola ekidin, gelditu zaitezte nirekin, aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu, trilogia eder honetan daukazula sekretu guztien erantzuna. Nere web horrian topatuko dituzu. ubikoitza supertxiki.com. Ez galdu denborarik. Adibide batekin azalduko dizut. Demagun zure bizitza osoa neri gertatu zaidan bezala topo ondoan bizi zehala edo beste batzuk aireportu ondoan edo dena delakoa. Hasieran zaratak molestatuko dizu, baina egunetik egunera ohitzen jungo zea egunero hor dagoelako. Berdin gertatzen da sentimendu batzuekin. Errudun sentitzea errepikatzen baduzu, bere garaian, behin ala sentitu zinen eta gainontzeko egoerak horrela bizi balin badituzu, gaur egun ere porroten bat balin baduzu, errudun sentitzeko joera izango duzu, ala ohitu baitiozu zure buruari. Baina hontaz ohartu zaitezke. Adibidez, galdetu izaizu zure buruari, etengabe barkamena eskatzen ari zea, edo zure lagun batek esate dizu. Gehiegi eskatzen duzu barkamena, edo usten duzu gertatutako guztia lagunekin, edo zein gauzarekin, zure errua dela. Lehenengo pausua hori da. Jabetzea eta hausnarketa egitea jarrera horiei buruz eta aldatu nahi izatea. Zergatik hartuko duzu, ez dagokizun erantzunkizun bat. Agian ohitura duzu lagun baten erantzunkizun hartzea, naiz eta bere ardura den. Beraz, erresago izateko, imaginatu hor duzula errudun izataren programa bat. Ez da hemen sartuta, imaginatu, bai? Itxibegiak eta garabi bat datorrela eta programa hori kentzen dizula. Berriro etorriko zaizu, berriro garabi hartu, programa kendu. Ondoren, lasai egon eta pentsatu zer sentitu nahi duzun. Demagun, lagunekin buelta bat emateko gehatu zea eta euritan hasi da eta ez dela posible plana. Eta zu, errudun sentitzen zea, aterkia ekarriko bazenu, tapatzeko aukera eukiko zenukela. Kendu garabiarekin programari eta ordeztu esanez norbere ardura dela, edo txanoa eukitzea, edo aterkia ekartzea. Orduan, itxibegiak eta imaginatu kamioi badatorrela eta beste programa hori, garabiarekin jartzen dezula. Zuk nahiko dezun ura, libre sentitzen zaituen ura. Ikusiko ezu egunetik egunera gero eta libreago sentituko zaren. Konta idazu garabiaren truko hau funtzionatu badizu. Hemen itxaingo dizuet. Aurrera super txikiak eta super familia. Volumena gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txik, txiki, ban, vuelta que man, ban, akabu bako.